Bihotz biriketako berpiztea edo ezagunagoa zaigun RCPA, erreanimatzaileak bere gorputzarekin egiten dituen maniobrak dira zirkulazioa eta buruko oxigenazioa mantentzeko helburuarekin. Hau garaiz egiten hasten ez bagara, ondoren egiten den guztiak ez du ezertarako balio. Lekuak segurua izan behar du zaurituarentzat, bertan dauden pertsonentzat eta baita geure buruarentzat ere. Beraz, lekua segurua dela ziurtatu ondoren, biktimarengana berak gu ikusteko moduan gerturatuko gara. Bere alboan bela unikatu eta kontziente dagoen ala ez ikusteko galderak egingo dizkiogu ahotsa zenarekin. Ei, ondo zaude, zer gertatu da? Erantzuten ez digunez, besapean edota trapezioetan atximurka egingo diogu, erantzunik jasotzen dugun ikusteko. Erantzunik jaso ez dugunez, biktima inkontziente dago, beraz lehenengo pausua laguntza eskatzea litzateke. Ei, lagundu! Laguntza eskatu ondoren urrengo pausua, arnasbideen hiperestentsioa egitea izango da, kopetako kotxa maniobraren bitartez, eta hauan egon daitezken objektuak aterako ditugu. Jarraian, arnasketa entzun, ikusi eta sentitu behar dugu. Horretarako, nire belarria biktimaren ahora gerturatuko dut. Arnasketa entzuten dudan bitartean, sabelaldera begira, arnasketa ikusi eta sentitzeko. 10 segunduz posizio honetan egon ondoren, arnasten ez duenez, bat bira deituko dugu. Eta bular konpresioekin hasiko. Bular konpresioekin hasteko, biktimaren bularraldeak agerian egon behar du, beraz, arropa kenduko diogu. Nire eskuaren orpoa biktimaren bularraldearen erdialdean kokatu behar dut, esternoiaren amaieran. Beste eskua honen gainean jarriko dut, atzak elkarlotu saietxe zurrik ez hausteko helburuarekin. Gorputzaren pisuak goitik beherakoa izan behar du, zuzena, eta zanpaldi bakoitzean 4 zentimetro zapaldu behar dut. 30 zanpaldi egingo dizkiogu, minutuko 100-120 konpresioaren erritmoan. Ahozahoko egiten badakigu, zanpaldiak putzaldiekin tartekatuko ditugu. 30 zanpaldi eta 2 putzaldi. Putz egiteko arnasbiak ireki behar dizkiogu, kopetako kotxa maniobraren bitartez. Kopetean dugun eskuarekin, sudurzulak estaliko dizkiogu. Eta jarraian, gure ezpainak biktimaren ezpainen aurka jarriko ditugu. Eta suabe arnasa botako dugu. Arnasa bota ondoren, segundu batez, arnasa hartzeko tartea izango dugu. Eta jarraian, putzaldia berriz errepikatu beharko dugu. Putzaldiekin amaitu ondoren, berriro zanpaldiekin goaz. 30 zanpaldi berriz ere. Hau noiz arte, txanda emango digun laguntza espezializatua iritsi arte, edota biktimak arnasten duela ziurtatzen dugun arte.